Xabier Azkue, bai, eta zagutu. Xabier Azkue Zumaiarra da, Baleike aldizkariaren sortzaileetako bat, eta Baleike kultur elkarteko lehendakaria. Egun zen. Zumaiako bertso eskolako kide ere bada, gehien bat antolatzaile lanetan aritzen da bera. Itzultzaile ibilitakoa 1998tik aurrera Euskara Teknikari, Eluiarren 8 urtez eta Zumaiako Euskara Zerbitzuan 2016az geroztik. Zumaian bertan ikerlan batzuk egindakoa, Itanoaz bat eta herriko toponimiaz bestea. Euskal Kulturgintza transmisiorako ikastaroa egin zuen 2012-2013 ikasturtean eta amaierako proiektuaren emaitzetako batzuk aurkeztuko dizkigu gaur hemen, bai? Eta bere aurkezpenak izena Euskara eta kultura Zumaian, bai? Ondo, zuek. Eskerrik asko, Manol. Nire papeloia tokatu zaite, dalako bideo batekin amaitu eta gero neure itzaldi ematea, baina saiatuko naiz. Igorrek esan dituen gauza batzuk poz eman dit, halako sintonia bat edo ikusi dolako, eta saiatuko naiz gauza herri batzuk edo eskaintzen, eta saiatuko naiz beste herri txikiago baten ikuspegia eta azaltzen. Batez ere, Zumaiako kontuak azalduko ditut, orain arte batez ere ikuspegi makroan eta egin dira komentarioak edo azalpenak, Igorrek ekarri du Durangoran, saiatuko naiz beste herri batera ekartzen Zumaiara. Bideo horik ez daukat, zoritxarrez, baina ekarri ditzuet 20 diapositiba, 20 minutuan emateko eta ia lortzen duan denbora horretan sartzea. Zumaien ez daukagu plateruena bezalako kafe antzokirik, baina badauzkagu kulturgintzan eta euskaraz aritzen diren talde batzuk, eta dinamika ekimen interesgarri batzuk eta ikusten ditudanez, horiek aurkeztuko dizkizuet. Lan bat egin nuen iaz, Euskal Kulturgintzako transmisioko ikastaroekin lotuta, eta hango atal edo kulturei lotutako kontu batzuk aurkeztuko dizkizuet. Eta lehenbizik aipatu nahiko nukena da, badagoela azken urteetan eta joera bat edo ekimenak eta elkarlanak antolatzeko elkarrekin. Eta hori nahi biziko irudian hartzen diren ebagun horiek euskararen arteko katetika egonatu denean, gure ondoan izan ziren bidez zabatzen eta ondoren pertsolariak, trikilariak, abatzariak ere izan ziren, eta posterioraren egotearako elkarreneko kontura batzuk eta hori bultzatu beharko dugu. Bigarren irudian saioa olmo artistak egitakoa da, Zumaian panel batean jarri dago eta 2005an egin zuen. Eta gustatzen zait, adierazten dugu herrian gizarte kapitala nolakoa da. Askotan egiten ditugu zerrendak egiten ditugu eta kulturako eragileak eta kirolikoak eta zerrendak soilak dira. Baina hemen ikusten da, elkarrekin lotuta daude, baina osatzen dute garrako aberastasun bat, eta horre hilarro bagutzen makinatu dela algo bat, eta kulturako taldeak egoera, eta udalak egiteko du bestelako gune bat erra da, mai bat edo batzorde bat egoera, eraikinek egoera, eta hor, agertzen dena lotu handiagoa daude, eta nik saiatu izan da, lan batean eta kulturako lotura horiek eta hobeto agertzen. Izan ere, taldeak eta lotutan erro bat egin ez, hor talde batzuk bestekin erreko behar, arro bat harremanak daude, orduan, zaiatuko naiz kulturako aurkezten, baina ikusi nahiko nukena da ez dela kulturako taldeen eginkizuna bakarrik. Hemen azterketa egin genezake, irudi honen azterketa edo begirada bat taldeei, betaurreko mota batzukin, esate baterako jantzitzen baldin baitu betaurreko modeak, eta berdintasuna ikuspegitik talde horretan zer egiten den ondorio batzuk etareko ditu edo jatorrien iztasunaren betaurrekoekin. Eta ni saiatuko naiz euskararen eta kulturaren betaurrekoekin begiratzen talde horietan. Eta batez ere saiatuko naiz taldeetan zentratzen, kultura aldetik sorte aukagulako Zumaian eskaintza oso ona daukagulako, udalabeak ekartzen dituelako antzeslan eta kontzertu eta gauza asko. Eta gainera irekitasun bat badagoelako taldeak eta egineko proposamenak eta horrek egiteko. Esaterateko
Baretan, eskolatik, ezken urtean ekarritu Espainiara, horiako batzuk kultura museo tagia Espainiara edo gorrosoren xapa dokumentala. Orduan, hori izan barreko talde ikusten zer egin dezaken unibertsitateak kasunetan edo pertsoskolak euskal kultura bultzatzeko zer ekarpen egin dezaken. Ekarriko izuen musika talde bat honetan bat ez da gaur nola bikainen artikulu hori Zumeako talde bat dut publikorik horretan dagoena izek izateko bat bigarren diskoa aterako dute. Eta hauek egin zuten zerabetikatzea bat egin ziren baliken eskeniak eta hango basarra aterako dut. Hasieran noli izendatu ikusten genuen zer diretzen duela gure euskarazteak dutela. Gure kantak euskaraz izan da inberezeko izan bat egitzea. Orduan izek atarek egin eta bari bat. Eta dut baita lehen inglesezko beziko egiten zituztela eta horrelak eta bat normala zera bat eztabaida bat gogeta bat egiten dute eta erabakitzen dute zentzua gehiago hartzen duela egin banak euskaraz egiten badute. Orduan horretxeak ekarren egin dute. Datu batzuk ere, akasun egiten dut esatera bateko Zumaian badago musika kolektibo bat eta emeretzi talde ekartzen dira. Lau bakarrik egiten dute euskaraz. Emeretzi ziklo ez gertatzen dela horiek direla gehien mugitzen direnak eta horrako gauzak egiten dituztenak, diskoak atera mugitu, beste talde bat ere bada esate baterako, Big Boy izenekoa, disko batera du, eta hementxe izan zen, ahotzenean eta hori aurkezten. Eta horrek esate bateko zer egin du, bideoklipa egiten hasi ziren, eta azken egin dutena film labur bat, laburra edo, 24 minutukoa. Eta hori euskeraz egin dute. Orduan, talde agotan eta erabakiak hartu behar ezaten dituzte. Sormen hartuko dagoenetan, euskaraz abestuko du, inglesez, espainiaz, bideo hori euskaraz egingo dugu, gaztelaniaz egingo dugu, euskaraz egitea, eta zile batean, gaztelaniazko zitik. Orduan, hori ezin behar dugu, leherdeik bat duzuen, sormen asko juntza, sortzerak eta Erazten ditu erabakitzea, orduan, garrantzia dezia eman egin puntu. Hemen argazketan eta agertzen direnak eta digaratzen dugu zinegotziak, amiru zinegotziak, eta danak kantuak Euskalari euskaraz abesten. Eta egarri zuen, hori dago, hango musika mugimenduak eta lortu duena. Hango bandak eta hango musika eskolak eta horri inguruan mugitzen diren jendeak eta lortu duena da zinegotziak ere kantuan jartzea. Edo neska arraunlariak, edo beste taldetako kideak. Proposatu ditu halako elkarlan gauza berezi batzuk eta emaitza hori da. Herriaren aurrean eta kantuan aritzea esate baterako. Eta orduan, azpimarratu nahiko nuke Zumaian ikusten dudan hori da. Musiken inguruan badagoela elkarlan badagoela joera bat gauzak elkarren egiteko eta hori gutzatu gero guztekela beste taldeetan. Taldeetan sumatzen beste gauza bada erabakiak hartzen dituzte, erabakiak hartzen dituzte eta badagoela hizkuntza lidergo bat. Hor, askotan gertatzen da taldeetan zuzendaritza edo norgartzen duen edo aldaketa egiten dituzte. Etorri euskal egin eta behar egingo dut da ulertzeko. Eta talde batek komentatu ziren arazo txikiak izan ditugu taldean, taldean euskaraz ulertzen bat izan dugu, eta haren iritziz dena gaztetan egin behar geroke, errespetu behar. Alaren egingo batek egin izan dugu euskaraz, eta azkenean erabaki egin behar dituzten hitz egiteko, eta ulertu bat egiteko zuenik erabakiko dela gaztetan dira. Baina askotak egarratuko da, eta antzeko bat egin zuen eban, amaiezin egiteak sumatzen zuen talde askotak, eusketaz gauzak eskenik gara, agertu dioan eta itxura eusketaz. Aizkela nire funtzionamenduan barruan, erderaz aizkela hori sumatzen zen hor badago jarrera badago erabaki batzu, eta hori edikatu dut zilugako genuke. Agazte honetan berriz, erakusten dizuet, Zumaiako kulturgile batzuk. Eta inguru jarri ditut, eta bazuen bat emakume kontatzen dira,
lanak aurratu bizkizute, hilaberena dira emakumeak. Eta horrekin adierazi nahi duena da sare bat osatu behar baldin badugu doni, batez ere aztertu ditut, taldeak eta aztertu ditut, baina kulturgile norbanako hauek ere kontuan hartu beharko diela sare edo ekosistema horren barruan. Eta batez ere, hauek jarrera irekia baldin badute eta perz baldin badute elkarlanerako. Batzutan ematen du euskerarekin, euskal kulturarekin zerikusi hondik ez duela kuadro bat egiteak edo, baina izenburua jarri esaten zaio kuadro horri, katalogo ateratzen da, aurkezpenak egiten dituzte, hizkuntzarekin lotutako erabaki asko daude, eta baina hor gauza politik egin daitezke. Esate baterako margolari batek egin zuen, Jo Maiaren bertsoak erabili zituen katalogoa egiteko. Horako gauza asko egin daitezke eta egiten dira, zorionez, Zumaian. Ekarpen txo bat edo egin nahi duan bitartez eta kontatu gozatera zerikusia duela harmonioen irudiarekin ez da. Halako loturak, sariak, konexioak egiten egin duen eta egin duen zen kulturarekin zerikusia zuten taldeak eta jarri moduko batean. Alde egin eta eratzen egin eta motivazioatzen ditu eta gauza suazten eratzen ditu eta hau zen egin gara da egiten nahi beste harri batzuten ere erraz egin dut. Mapa honetan eta kokatu nituen 27-28 talde edo uste ziela, eta arteko harremanak eta irudikatu nituen koloren, marren eta tamainen bitartez. Hiru tamaina berezi nituen, bai talde txiki ertain edo ondia zen bereizteko, ia kide aktiboak edo han lanen egiten ziren kideak elkartean 10-tik behera edo 10 eta 50 bitartean edo 50-tik gora ziren neurtuta. Koloren bitartez eta adierazi edo bereizi nahi izan ditut, ia euskeraz sortzen duten, ia sormenik ez dagoen, baina euskeraz ematen ote duten, pixkat sormena da adierazten duena. Gorria dira euskeraz sortzen dutenak, hizkuntza giltzarri dana, sormena horretan eta, horia dira sormen pixkat badutena, baina eman egiten dutenak batez ere, berdeak dira, sormenik izan gabe, emate erabakitzen dutenak edo beste batzuek ekartzen dituzte. Hor, izango lieteke, horiek izango lieteke, behaiek abesbatza bat esate bateako, euskeraz abesten dute behaiek, eta berdearekin berriz abesbatza bat ekartzen dugu, edo ekartzen dutenak beste norbaiten lana ekartzen dutenak. Eta urdina bakarra da, euskerarekin, sormenarekin, zerikusirik ez daukana. Honek zer erakusten dugu, gorri batzuk badaudela, horia dela batez ere nagusi, eta badaudela hor beste kolore batzuk ere, berdearekin. Hau ez da euskararen aldeko jarrera duten edo euskaraz funtzionatzen duten adierazteko mapa bat baizik. Eta sormenari garrantzi eman da, non daude Jon Sarasuak esango lituzken berogailuak. Hau egiteko orduan eta izan da halako bultzatzaile bat, ez da, Jone galdetzen du Hiztun Polize liburuak, non daude zirkuituak, ze harreman daude taldoien artean, non erreproduzitu edo bizsortzen da euskeraz bizi izateko hori. Ariketatxo bat egiten saiatu naiz eta identifikatzen non da sorkuntza, ze harreman dago talde horien artean. Orduan, gorriz agertzen diren hiruetatik bitan parte hartzen du lehen Manuelek esan du Baleiken eta Bertso Eskolan, eta orduan hemendik aurrea talde horietan zer egiten den, zer egin beharko litzateken azaltzen saiatuko naiz. Kuriosidadez beste gorria da San Pedro Bezbatza, eta hor bertan ere badago euskeraz sortzeko eta ekimen bat edo badago, letrak eta beste batzunak eta aprobetxatu, baina berriak ere egin, konposatu, badago hor gauza berezi bat, eta hori da 3. taldea, San Pedro Bezbatza. Eta zuen ezkerraldean eta hor ikusten da, marra aldetik eta lehen ez dizuet esan, marra etenak izango liateke, noiz behinkako harreman adierazteko, sendoagoak edo jarraitu horiek dira, etengabeko harremana edo harreman estuagoa adierazteko. Orduan, ikusten da ezkerralde horretan eta harreman handia dagoela, bai musika eskola, musika banda, txistulari, abesbatza, dantza talde, inguru horretan eta harreman asko daudela, eta badiala beste talde batzuk ere joera dutenak, beste elkarlanien eta gauzak egiteko.
Hau beti ere kulturaren ikuspegitik ari naiz. Hor, ze faltako litzateke, bueno, udalak ze harreman daukan talde horiekin, edo kulturatik kanpoko taldeekin nola mugitzen diren talde hauek, gauza batzuk ere ikusten dizkiote hutsune batzuk, baina lagungarri izan daiteke, kolpe batean ikusteko non daude berogailuak, non daude harremanak, zer egin daiteke hemen hori hobetzeko. Aipatu nahiko nuke, pixkat zaila izan dela, galdetzen nienik euskal kultura lantzen duzu, eta zer da euskal kultura eta loreak elkarrizketa baten aipatu zuen, ez da, batzutan turista japoniarren ikuspegia daukagula kulturari buruz, ez da, trikitiak eta bertso eskola, eta bestek ez duela ikusten, eta talde batek esan zidan, euskal kultura ez dugu bereziki lantzen, erromeriak eta bertso saioak bai, baina bestelako gauza asko ere antolatzen ditugu hip-hop saioak adibidez. Orduan, hor ikusten da, ez da, galdetzen nien, lantzen duzu euskal kultura edo ze jarrera daukazu eta ikuspegi hori izan da eta zaila da gainera bateratzea eta dano konforme jartzea kultura horri dagokionez. Azpimarratu nahiko nuke, berriz ere sorkuntzaren puntu hori. Garrantzi eman diola sorkuntza horri lehen esandakoa. Hor badalako erabaki batzuk eta hartu beharra dagoelako, eraiki beharra, prozesu bezala egin beharra da, ez da. Antion Lukuk eta askotan azpimarratzen dute, horre emanaldiak eta antzerkia, bai, baina horre hizkuntza pisu handia du, entseguetan nola lantzen da hori. Hor badago talde bat, hor badago elkarlan bat, eta hor du pisu berezia hizkuntzak. Baleik aldizkariko beste argazki batzuk ekarrizkizuet. Eta ametsek irabazi zuenean, bertsolai txapeleketat irabazi zuenean, eta Juanito Doronsoro jarri zion txapela. Eta Juanito guretzako oso pertsona garrantzitsu izan da, Zumaian erreferente izan da. Eta biak uzartzen ditu irudi honek, herri aldizkaria eta bertso eskola. Bertso eskolaren transmisioa eta gauza asko hitz egin netzak horri buruz, baina batez ere, baleiki aldizkariak eta nola landu ditun kontu hauek ere. Heldu zion, berehala heldu zion, eta hau abenduan izan zen, urtarrileko zenbakian erreportajea landu zuen, baina baita bideo bat ere, Juanitoren semeak eneko egindako bideo bat biekin egindakoa, elkarrizketak jakin izan du mugitzen eta eragiten, gauzak bultzatzen. Lehen esan dakoa gorriz irudikatzen duan baleike, eta bada berogailua, bada bozgorailua edo ahotsa ematen diena beste taldei, bada nolabait argia ematen duena. Nik berogailua bai, behar bada antortxa edo lastargi batekin irudikatu. Erreferente bada, Zumaian, beste taldentzako baleike kultura elkarteak. Funtzio berezi bat betetzen du eta indartu beharko luke funtzio hori gainera. Iaz hemen bendik aritu zian Iban Arantzabal eta Julen Arixogaleiba komunikabideen egitekoaz euskara kontuetan eta baleike betetzen ditu horiek tokikomeko partaide eta badu kezka hori, baina horrez gain azpimarratu nahiko nuke herrian kultura arloan eta ere ze bultzada ematen dituen eta zer egin daiteken olako taldeen bitartez. Bada esate bateako beste bertso eskolan irudi bat, eta hau ere baleike aldizkarian ez, webgunean agertu zen, auzolana, oain arte komunitateataren ideitzait hainbeste gustatzen igorri bezala edo, baina azpimarratuko nuke behar bada beste hitz horrekin, ez da, auzolana. Eta Zumaiako auzo batean eukian edo, erakutsi digute zer dan nola egin daiteken auzolana, ez da, hitzutan dirua bildu, jaietan, rifak eta saldu, eta gabonetan eta bertso liburuxka banatu etxe guztietara. Aukera bat zegoen bertso eskola dirua jarri eta berdin-berdin egiteko, banatzeko edo, baina gazte horiek ikasi dute alegin bat egiteak eta zer da garren, rifa saldu. Karro bete zuten generoz eta rifa saldu, eta ordainetan gero etxe guztietara bidali zuten bertso liburuxka. Hortxe dago auzolana eta eredu izan beharko litzateke. Bertso eskola saiatu dela nik uste baita ere herrira jaisten edo herritarrei eta parte hartzen. Lehen lehiaketak eta lehen aipatu ditu zeak igorrek, saiatu da herri mailakoak eta taldeka egiten lehen bertso paper lehiaketa ziren, oain tabernetan jartzen dira bertsoak eta botatzeko kutxak eta erresagoa da parte hartzea.
Eta bertsoskolak mapa horretan ikuste funtzio garrantzitsua betetzen duela txiskero izan daitekeela zugak pisteko. Alegia, beste taldeetekin eta elkarrena bultzatzeko eta aukera handia dituela. Jarri maparen aurrean eta esan, zer egin nezakenik euskaltegiekin? Bueno, behar da saio dietikoa, zer egin nezake zaharretxekoekin, behar bada geneke alako emanaldi batzukan, herrietako, auzoetako jai batzordeekin, hori egin dezake bertsoskolak. Sarelan hori, herrian herriko ekimenetan eta parte hartu. Baleikekin duen beste gauza bat izan da, argitalpenak eta bultzatzea. Hor, azkenengo biak eta jarri dizkizuet, duela 1 urteko Zumaiaz da bat, eta bestea berriz, Gomezago edo Zumaiako olentze edo arrantzale moduko bat inguruan egin dituan liburuak. Batetik begiratu dio, historiari begiratu dio, eta bestetik aurrentzako eta produktu bat egin du, eta berreskuratzen saiatu da, olentzeroekin eta lehen egiten ziren kontu batzuk edo ritual batzuk eta saiatu da berreskuratzen. Hau ere bada herrigintza, garbi, ez da egite herritua da edo, baina herrigintza da olakoak ateatzea. Eta gainea, egin du herriko jendeen artean, herriko idazleak, herriko maketatzaileak, diseinatzaileak, herriko bideo gileak egin zuen baten sarreratxo bat egin zuen, bertsolari bat egon zen aurkezpenean, tanen artean egindako produktu batzuk izan dira eta gehiago beharko lirateke horrelakoak. Hau da, Claudio Picote, Zumaiako olagarro arrantzale ezaguna hiltzan, eta hau ekarri nahi dizuet erakusteko baita ere, hau ere kultura da nola harrapatzen den olagarroa, lehen garai bateko jura nolakoa ziren. Eta elkartearen artean eta izan daiteke, elkarrekin egiteko moduko lan bat izan daiteke, olako kontuak eta bildu eta jendeari ematea. Bada aukera on bat, esate baterako, Wikipedia estiloko zerbait egitea, baina herriari lotutakoa. Ez herriari buruzko Wikipedian dagoen eta hori elikatzea. Ez. Elkarlanean egin dezagun, hor Zumaiari buruz dauden kontuak eta lehendik egin daudenak bildu ditzagun, auzolania, bakoitza bere atala egin dezala, Zumaiako musika taldea, Zumaian egindako, bestela azkenengo urteetan egin dien kontu danak, aldizkarien agertu dien erreportajeak, eta sakabanatuta pila bat informazio, eta erresalditzateke olako gauza bat antolatzea, gero elikatu behar da, baina pentsa hori ze joko emango luken, egiteko herriko kurrikuluma ikastetxetan lantzeko, edo egiteko halako trivial bat herriko alderei buruz, egiteko unitate didaktikoak, egiteko argitalpenak, lanak, eta sarean egiteak aukeren ematen du gainea eguneratzeko eta osatzeko etengabe. Orduan, hau izan daiteke gauza bat, herrietan egin daitekena, eta honek bultzatzen du herriko talde guztiak eta harremanetan jartzea. Kontatuko dizuet, Baleikek egin zuen, iaz egin zuen beste kontu bat, eta izan zen, 20. urteurrena ospatzeko jaia. Eta jai horretan parte hartu zuten era askotako taldeak, eta izan zen, poliki izan zen, lehen Igorrek eta esan duten hori, plaza kalean izan zalako. Etzen izan areto batean, izan zen kalean, hasi eguerditik eta gauerdiraino. Aur, gazte, heldu, gizon, emakume, darentzako izan zen. Da, hoiz izan zen politia, egon zalako, egun batez behintzat, giro pozgarri bat, bizipoza aipatu duzu lehen, men sumatu zen, halako bat, gogo bat, edo beste toki batzutan erakusketak egite dituzte, kultura arloan zer dago? Ez, hau izan zen, egun bateko erakustaldia izan zen. Zubaien daude talde guztiak eta parte hartu zuten, Baleike egunean, eta holakoak beharko liateke. Egiten dira behar bada maila altuagoan topa eguna edo argia eguna, jai txiki oso politiak, baina herri bakutzekin beharko lituzke aldien behin horrelako jaiak. Horrek bultzatzen duelako, antolaketa eta eskatzen duelako, eta ahalegin bat eskatzen duelako elkarlan bat. Argazki bat erakutziko dizuet, jundan astean eta aurkeztuko nuena, hau ere baleike.eus izango da guain, eta atal bat badauka komunitate izena duena, kasualitatea hori ere. Baina, interesgarriena da, herriko talde eta norbanakoak eta harremanetan jarriko dituela, eta gauza berriak sortzeko bidea emango duela. Argazki erakutsi nahi dizuet gauza asko adierazten dituelako, hor ere bada
berdintasun kontu bat ere, ikuspegi horretatik ere begiratu genezake lehen ezinezkotzat ematen jotzen genuen, emakumeak arraunian eta kontxa zehatzen jokatzen ibiltzea, ezta? Baina adierazten du, dano batea, aurrera egiteko borondate bat, oteizak eta zion bezala, ezta? Aurrera goaz, baina atzera begiratuta baita ere. Bada horrekin, herri identitatea lantzeko eta aukera bat elkarlanien da, eta Zumai hartasuna edo jarri dizuet. Arrotasuna edo igual herritar izateko arrotasun hori ez arrokeria. Eta ospakuntza bat, edo balako post bat izan daiteke duela 2 urte, esate bateko ospatu genuen. Eta hori euskeraz bizi genuen batez ere. 84 eta 87 irabazi zuten baita ere gizonezkoek kontxakoa, baina orduan batez ere gaztelaniaz eta irakurtzen genuen eta ez zegoen euskerazko edabiderik ia, baina 2013an baleike goritana euskeraz eman du eta kantatu zuten gainea arraunlariek Zumaiako traineruak izena dute Jon Maiaren abesti bat, Brotxi eta Mari Mototzek kantatzen dutena. Orduan, bada aldaketa bat aurrera egiten ari gara. Eta azkeneko irudi bat erakutziko dizuet, famatu egin da iturri hau ez da ezagutzen dezuen, 8 apellidos baskozen azaltzen den iturria da, baina batez ere, Igorrek atea bezala nik horrela irudikatu daiko nukelako kulturaren ekarpen hori, iturri bat bezala, San Juan iturri izena du, eta nik horrela irudikatuko nuke iturri hori. Hau da, kanpoa gauzak eskintzen ditugu kontzertuak, edo eskintzen ditugu bertsoak, liburuak edo, eta barruan daude, udala badaude beste esparru batzutako elkarteak, badaude kultura alorreko elkarteak, badaude sortzaileak, kulturgileak, eta toki batiak kokatzen dira. Orduan, hemen ez dago gezirik edo, baina badago, gogoeta bat egin beharra, hori nola antolatu behar dugu. Igorrek esan dituen kontu horiek hemen txin beharko dituzke. Zer ingo dugu, nola ingo dugu elkarrekin. Barruko odi horiek eta antolatu beharra dauzkagu, ondo ur horrek izan deztan gutxieneko kalidade bat edo ur fresko izan dadin, eateko modukoa izan dadin. Zea berezi da, iturri berezia, eta hortxe zua egiten da, San Juan zua egiten da, Zumaian gauza berezi egiten dira, berreskuratzeko eki eguna esate bateako egiten ari dira, eta Jo Maianen bertso zati bat, zuek zarete gure hizkuntzak duen San Juan iturria, azkazarra badauka ere, beti dator ur berria. Hori da, aurrekoari tradizioari biratu behar zaio, baina gauza berriak egin genitzake. Eta izenburuan eta behar bada batzu sumatuko zenuten euskera eta kultura uztartzen saiatu nez ni, hurbilez, eta batera ikusten ditu nik horretik erabili dut euskura izena, euskara eta kultura, baina gauza kuriosua izen horrek barruan dauzka biak, sua eta ura. Eta Jon Sarasuak amaren sua da aipatu izan du, halako euskara egin lotuta eta bizkat aitaren etxearen ondoan zaindu beharrekoa nik. Gehituko nioke ura ere zaindu behar dela edo bultzatu behar dela, ez da zerbait izatea, fluxu bat bultzatzea, geure egokitzeko gaitasuna izatea geuk ere ur horrekin batea ontziaren arabera, eta bultzatzea, hori, halako mugimendu bat bultzatzea danon artean. Eskerrik asko.